Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri zer zibor jokatzen dugun jardunaldietarako 3. saiora. 3 saio izan ditugu, lehenengoan aztertu genitun bideo jokuak, pixka deskribapen bat izan zen, eta gure aur nerabe eta gazteek zenbat denbora ematen dioten, zemotatako bideo jokoak erabiltzen dituzten, deskribapen lan bat izan zen. Bigarrenean, arriskuei ekin genien, eta hor bai ikustegi kritiko batetik aztertu genituen bideo jokuak. Eta gaur, 3. saioa da, eta 3. saio honetan ja adikzioei ekingo dieu. Alde batetik, egingo da estrategia pedagogikoak eta eman, adikzioetan eta ez erortzeko, eta bestetik ja adizio beetan programa batzu daude lantzeko, eta nola lantzen dan horri ekingo diogu. Lehen eta bigarren saioetan, Esti Linares izan genuen, gure aditua, badakizu edala Deustuko Unibertsitateko doktorea eta ikertzailea, eta oraingoan Esti izango dugu, baina daukagu izan elkarteko terapeuta, Jose Mari Izeta. Bea zuzenean dabil adikzioa lantzen, eta pentsatzen dut bere ikuspegia izango dela oso praktikoa. Orduan, bilen artean antolatuko dute saioa, hasiera batean Jose Mari Izetak hartuko du hitza, eta gero Estik jarraituko du, eta pixkat 3 saio hauek borobildu egingo ditu. Beti bezala, gogorarazi hor daukazuela balorazio horri bat, gustatuko litzaiduke betetzea, bai hemen zaudetenok eta bai streaming bidez ari zaretenok, ze horre guri laguntzen digu hobetzen. Hurrengo ekitaldio jardunaldiak egingo ditugu noski, eta horiek hobetzeko. Gaur tokatzen zaizu 3. saioa baloratzea eta balorazio orokorra. Batzuk utzi duzue dana bukaerarako, bukaeran balorazio egiteko. Orduan balorazio hori eskertuko dugu, jasoko ditugu hemen daudenak, besteak streaming bidez pasatuko dizkizuete, gure lagun teknikariek, eta besterik gabe, ekin egingo diogu, 3. saioari zerti bat jazkatzen dugu adikzioak. Eskerrik asko. Atxaldeon. Saiatuko gea, ez dakit zer lortuko dugu, baina zerbait, zertzelada batzuk, edo zerbait esaten saiatuko gea guzti honen inguruan. Ez dakit, titulo bezala jarri diogu ziberjokoak eta jokoa adikzioaren ikuspegitik. Eta hor, otu zait, edo bururatu zait pixka bat, esatea jolasa dela jokoaren antidotoa. Ez dakit agian saioa bukatzeako ulertuko dugu, horrekin zer esan nahi detan, baina nolabait nik ulertzen edan moduan, behintzat, beste gauza bada, nik nire iritziak emango ditut, nire ikuspegiak, baina ez daude zertan partekatu. Nireak dira, nire esperientzietik sortuak, baina iritzi ezberdinak ere, elkarren aurrean jartzea beti da interesgarria, ez? Jolasak, behintzat nire iritzian nolabait ondo pasatzea izaten du helburu. Jokoak ere bai, baina ez beti. Eta konplexuagoa da, eta nolabait barne munduko beste zenbait egoerakin kateatzeko arriskua dauka. Jolasak bestea behar du, beraz, harremanarekin lotua dago, eta askotan jokoa harremanetan behar bezala manejatzen ez dien personekin arriskua izan dezak. Zatet, arriskua. Arriskuta zaigea. Orduan, jolasak besteak zentzu positiboan behar ditu, jokuak askotan besteak arerio bezala, bilakatzen ditu, eta nik uste, eta esango nuke, haurtzaroan asko jolasten dien aurrak, gero, bai jokoarekiko eta bai beste zenbait egoeraren aurrean adikzioak sortzeko aukera gutxiago izango dituztela. Beraz horregatik esaten dut, jolasa zeinen importantea dan, nolabait gaitzen eta jaiotzen gaitulako harreman munduan, eta harreman munduak dialako harremanak behar bezala, eratzen ditugun heinean, adikzioen prebentzioa hortikan etorri daitekelako. Hortikan abiatuko gea. Nolabait
nik urte asko daramatzat, proiektu hombre bezala ezagutzen da, izan fundazioa. Bueno, COVID-aren historia hau, pandemia honen aurretik, izan baizun aurre bat ere, badirudi betidan ikan ja pandemia hemen egondala, baino izan zen pandemia aurre bat, eta sozialki, gehienak segurazki gogoratuko zeate, bueno, jokoaren inguruko ludopatien, edo, bueno, joko ezberdinekiko adikzioek, sozialki hartu zuten, bueno, oihartzun handi bat, bueno, egia da, hasi ziala baita ere jokuetxe asko sortzen, eta, bueno, nolabait alarma sozial bat horren inguruan sortu zen, eta guk, urte asko generamatzan beste adikzioekin lanean, eta erabaki gendun, bueno, sustantzia gabeko adikzioi ere heltzea. Sustantzia gabeko adikzioak bere esaera hortan asko erakusten digute. Eta hori zergatikan, bueno, urte askotan, pentsatu, naiz, sinistu izan degulako, adikzioaren indarra, sustantzian zegola. Beraz, boterea sustantziak zuela persona bat adikto bihurtzeko, edo dependiente bihurtzeko. Eta orduan, hoi horrela baldin bazan, axioma horrek, edo ez du gehiegi balio sustantzia gabeko adikzioak ulertzeko. Berez, esaten batzan eske heroinak sortzen du, kokainak sortzen du persona batengan adikzioa, eta orduan, sustantziarik sartzen ez badu batek barruan, zer nolatan sortzen da adikzioa. Garbi dagona da, adikzioa beti personaren aldetik dagoela. Dependentzia eta dependentziarako joera ez dula inbeste sustantziak ematen, baizik eta persona beak eta berak ditun gabeziak eta bar horrek dula. Eta orduan horrek zer esan nahi du? Bueno, beti ere gure fokoa, gure ardura pertsonarengan kokatu beharko degula. Ez hainbeste sustantziengan. Eta guretzako ere, hainbeste urtetan, nolabait, kulturalki eta sozialki, saiatu baldin bagea, esaten, ez degula hainbeste begiratu behar sustantzietan, baizikan personak izan behar dula pixka bat bere lekua, gai hau lantzeak ere laguntzen digu hortan, ez? Ikusten zerk engantzatzen du persona, zergatik engantzatzen da persona. Bueno, eta geho baita ere, esan, nik adibidez, oso bide, egia esan, jokoarekiko, eta oain adikzio konportamentalak bezala deitzen diogu. Badaudelako baita ere compras compulsivas, adicciones a los juegos, geho azken finean egila da, gure gana iristen den jendea batipat, ludopatiaren inguruan egoten da. Esan behar da baita ere, ludopatia arazoak dituzten persona askok eta askok, igual erdiak, badituztela baita ere sustantziekiko adikzioa. Eta hemen guz saiatu gea programa bat martxan jartzen, nun eta bakarrikan adikzio konportamentalak aurkitzen dian. Ez dauden nolabait asoziatuta edo lotuta beste adikzioekin. Baino esan behar banu zerbait, esango nuke, adikzioak forma ezberdinak dituztela, eta, interesgarria da, ben gehiegi igual ez gara luzatuko, baina interesgarria da ulertzea nola gizarte bakoitzak eta gizarte garai bakoitzak adikzio ezberdinak sortzen dituen. Eta ez da izaten kasualidadea, 80ko hamarkadan heroinak halako indar hartu izana, eta handikan 10 urtetara kokainak indar hori edanak nolabait ulertu daitezke, edo ulertzen saiatu daitezke, egoera sozio-politiko, ekonomikoak tarteko. Baina, hainbeste ez dira komplikatuko, baina bai esango duguna da, adikzioen barruan batez ere karentziak daudela, arazoak daudela,
baino gero, garai bakoitzean eta gizarte bakoitzak modu batean edo bestean loratzen dituela. Eta adibide simple bat jartzeko. Askotan gizarteak segun eta zer eskatzen dion, adibidez gizonari, eskatzen dizkio gauza asko, errendimentua, horregotea, beti, horrek adibidez kokainarekiko erlazioa izango du, eta persona batzuk, agian kulturak dituen exigentzia horietara nolabait jartzeko, zenbait sustantzia erabiltzen hasiko dira, edo adibidez emakumeei gizarte honek askotan ze eskatzen die. Askotan gizonei eskatzen dien guztia, eta gainea, gorputz birainak, argalak, guapak, egotea. Eta askotan, eta horren erabe garaian ikusten da, modu naturalean, horrek ez du zergatik gero adikzio bilakatu behar, ikusten da nola agian janarekiko eta, janarazoak edo, nola esaten da, adicciones de la alimentación, trastornos de la alimentación, ezagutzen dena, ez. Hoi edanak ulertu ditzazkegu, eta guzti horrekin zer esan nahi dut, azken finean, adikzio mota bat izan, edo beste mota bat izan, sufrimentua oinarrian, sufrimentuak zerrikusia daukala batez ere personaren historiarekin. Eta ez da gala hainbeste zerrikusi, ez diala hain ezberdinak sustantzia batekiko adikzioa izan, edo beste sustantzia batekiko adikzioa izan, baizik garrantzi askoz gehiago izango dula, persona bakoitzak bizi izan dituen esperientziak eta sufritu dituen esperientziak. Eta zentzu hortan baita ere, nik uste oso importantea dela esatea, urte askotan eta askotan norbaitek adikzio bat baldin bazun, ja konsideratzen zen oso gauza grabea bezala, eta gaina adikzio guztiak maila berdinean, altura berdinean jartzen zian. Gaur egun badakigu, adikzioak izan daitezkela arinak, adikzioak izan daitezkela gogortxeagoak eta oso grabeak ere bai. Baino, askotan personaren arabera eta persona horrek bizi izan duenaren arabera, ikusten ditugula arazo, barkatu. Estik, ja landu ditu, nik goitik aipatuko ditut, ziberjokoak ertz asko ditu. Edozein gai tratatzen dugunean, adikzioak ere bitu zenbat ertz ditun. Tratatu daiteke ekonomiaren ikuspegitik, gaixotasunaren ikuspegitik, sufrimentuaren ikuspegitik. Edozein gai beti tratatu dezakegu ertz ezberdinetatik. Nik ziberjokoak nik ikusten duten bezala, ertz bat izango litzake bestei gabe ulertzea jolas joku bat bezala. Gainera gaur egun dauden aurreapenakin oso erakargarriak dira, oso politiak, oso bistosoak, eta asko disfrutatu dezakegu baita ere, ziberjokoekin, ez dut dudarikan egiten. Baina hori izango litzake axaleko ikuspegi bat. Bestei gabe, joko bada, eta horrekin jolastu gaitezke edo jolastu dezakegu. Beste ikuspegi bat, nik uste hori estik lan duzun, aurreko astean da joku horien atzean, nolabait joku horiek izkutuan ekartzen dutena. Pixka bat begira jarri ezkeo ez hain izkutuan, baino gu jolastuz edo jolasten gabiltzan einean eta neurrian, nola zenbait balore hor gabiltzan jokoan, eta konturatu gabe gure ganatzen ditugun. Agian genero ikuspegitik ere tratatu daitezke zer dakarten joku horiek, gizonezkoak eta agresibidadea eta kompetitibidadea, eta zenbat balore dauden horren atzean eta ze arrisku dituzten, baina hori ja estik lan duzun pasadan astean, eta baina nik uste importantea dela, ikuspegi sozialetikan, beste alde batetikan, ikastoletan, etxetan, ikaragarrizko saiakerak egiten ditugu, heziketa berdintasunaren ikuspegitik egiteko,
emozioak, bai gizonezkoengan, bai emakumezkoengan, baita ere modu berdinean tratatzeko, eta bar, saiakera asko egiten dira, kompetitibitatea, nolabait elkarlana bilakatzeko, eta bar, eta orduan alde batetik lanketa ikaragarri bat egiten da, ziketa ikuspegitikan, eta bestetikan, zibermundutikan edo mundu virtualetatikan datozkigu, oraindikan ere, beste zenbait balore eta asko konturatu gabe, gure gaztetxoengan bere eragina egiten ari dianak, ez? Eta geho, ni pixkat zuzenago sartuko naiz pixka bat, ziberjokoak eta adikzioak duten erlazioan, pixkat hortan sakontzen, baina hola aurreatzeko zerbait esan beharko banu, esango nuke, errealitate virtualak eta adikzioak. Azken finean, nik uste danok bizi gehala errealitatea eta fantasiaren artean. Denak, gure fantasiak, gure ilusioak, gure ametsak. Baina geho, egunero, nolabait jetxi behar dugu eskailera maila bat, baina txikiagoa izango alda, ez? Gure errealitatera jeisteko. Errealitatetik fantasiara eta fantasiatik errealitatera beti egiten ditugu gure bidaiak, ez? Eta hor kokatzen dugu gure bizitza, ez? Baino, zer gertatu daiteke, eta nerabe garaiak, oain pixka bat igual landuko dut, zer gertatzen da nerabe garaian, eta hortikan ze arrisku egon daitezken, ez? Baino, nerabe garaian, gertatu daiteke, zenbait gaztek, beraien errealitate propioa, nahiko gogorra sumatzea, jasangaitza, ez? Eta errealitate virtualak iaia errealitate bakar bilakatzea. Hau da, refugio gixara erabiltzea errealitate virtualak, norbere eguneroko errealitateak, sortzen ditun arazoen gatikan. Eta hori gaina, nik uste nerabe garaia dela oso garai delikatua esango nuke, horrelako kontuekin, ez? Batez ere, nik uste zaila dala, eta askotan gertatzen da, ez? Horrelako hitzaldiak eta ematea eskatzen digutenean, batez ere gurasoak, askotan nolabaiteko aholku zuzenak, nolabaiteko errezetak, nolabaiteko soluzioak eskatzen dituzte, ez? Baina gero, jakin badakigu, bakoitzak bere etxean alduna egin behar dula, ez? Ez dela hain erresa aplikatzea formulatxo bat, ez? Gaztetxoen aurrean eta gaztetxoek dituzten ohitura eta gauzen aurrean, ez? Nire proposamena batez ere da, justu, zenbait ziberjokuk eta beste adikzioek ere, sortzen dutenaren aurka, nire proposamena da, hausnarketa, pentsatzea, ez? Eta aldaldin bada behintzat gaztetxoengan hori txertatzea, ez? Ze ziberjokuak eta beste joku batzuk eta adikzioa bea, bere izaera sakonenean konpulsio hutsa da, akzio hutsa da, ez? Eta egia da, akzio hori, ez? Horrek zertarako balio du, edo behintzat, zenbait gaztetxoengan ze arrisku izango du, nolabait, behaien eguneroko bizitzatikan ihes egiteko, behaiei gertatzen zaizkien eguneroko gauza horietatikan ihes egiteko, akzio baten barruan sartu, eta pentsatzea nolabait horrutzi, eta akzio horren barruan bizitzea, ez? Eta horrek, nik uste, badula nolabaiteko arrisku bat, ez? Hausnarketa bertan behera gelditzeko, ez? Baita ere, baina nik uste hori igual horreko astean landuko zala, ekonomiaren ikuspegitik ikusi daiteke, bide jokuak. Nik uste negozio ikaragarria diala,
eta, bueno, hor nerabe garaian, arriskutsuak izan daitezkeela, ez. Nerabe garaia, bueno, nik uste oso garai sensiblea dela, ez? Nik, pixka bat migrazio ikuspegitikan tratatu izan dut. Bueno, zer da migrazio hori? Bueno, da haurtzaro izaeratikan, haur mundutikan, helduen mundura, egiten dan bidaia, egiten dan migrazio hori, ez? Nun eta batzutan, gaztetxoak edo nerabeak ikusten ditugun oso haurrak eta bestan oso helduak. Eta aldi berean oso helduak dira eta oraindikan momentu batzutan eta egoera batzutan baita ere badituzte oso alderdi aurrak, ez? Eta, bueno, migrazio hori izango litzake, segurazki, ikusiko nukenik, familiatik, ez? Azken finean, bizitzako lehenengo urteetan, bat familian azten da eta ezten da, baina momentu batean familia uzten du, ez guztiz noski, eta gutxiagorez, baino bai, nolabaiteko bidaia azten du gizartera. Nolabait, harremanak berdinekin eta beste modu batean gertatzen dian harreman mundu hortara, ez? Familitikan gizartera. Bueno, hor denok dakigun bezala, kuadrileak, taldeak, berdineak, ze garrantzi hartzen duen, garai hortan, ikusten baldin baditugu baita ere animaliak, bere migraziotan, zer egiten dute animaliek migraziotan? Elkartu, pilatu, taldekatu. Ikusten baditugu hegaztiak, nola leku batetik bestera egiten duten, nolabait berdinak diren horien babesa eta anparoa, Da, nerabe garaia da, gurasoak pixka bat kadukatzen hasten geran garaia, eta besteak, lagunak, eta kuadrileak, eta eskolako beste lagunak ere, garrantzia handia hartzen duten garaiak dira, ez? Zentzu hortan, nerabeak baita ere, bi behar handi izaten ditu, ez? Izaten da, lagunekin egoteko behar ikaragarria, baino baita ere, sofin garaiak izaten dira. Ez dakit hain sofin garaiak dian, edo beste modu batea ditu beharko diogun. Agian oain ez dira hainbeste egoten sofa, baina ordenagailuaren aurrean ordu pila bat pasatzen dituzte, ez? Baino nerabeak behar du, gaztetxoak behar du bakardade hori. Bakardade hortan, nola baiteko bilakaera bat egin behar du. Gaina, jakin badakigu ez dela, gauza askotan berdina dira, oingo nerabe garaiak, eta oin dela ez dakizen bat urtetako nerabe garaiak, ez? Baina, zerbaitetan alderatu, zerbaitetan diferenteak baldin badia, esango genduke diferenteak diala, garai batean, abuelo zapatero, padre zapatero, hijo zapatero. Esan nahi dut, nahiko bideratuta egoten zian, behintzat zentzu askotan eta familia askotan, bat zer izango zen, hori nahiko bideratuta etortzen zen gizartetikan edo kulturatikan edo dana dala, ez? Familiatatikan. Gaur egun, ez dakit konturatzen gean, familiaren babesean egotetik gaztetxoai nola zabaltzen zaion mundua, ikaragarria da. Ez bakarrik aukerak asko gehiago dialako eta batek urte gutxitan nundik norakoa, bere bizitzaren nundik norakoak erabaki behar ditulako eta horri gaina lotzen zaiolako mundu ziberra, ez? Hor ere beste uniberso bat zabaltzen da. Lehenago ez zegoena, lehenago gauzak asko definituagoak eta mugatuak zeuden baten inguruan. Gaur egun, ikaragarria da nola zabaltzen den guzti hori, ez? Horrek zer esan nahi du? Krisi garaia dela. Dala momentu bat, askotan lagunen babes hori beharko du gaztetxoak, eta beste askotan bere bakardade horretan egon beharko du. Bere bakardadean egote hortan, seguru aski,
mundu virtualen konpainia horre egongo da, ez? Eta gaztetxo askok, ordu asko eta asko pasako ditu, bueno, beste mundu virtual hortan. Eta ze bentaja ditu mundu virtual horrek? Bueno, hori, nor bati, nolabait, astuarazi egiten dizkiola, eguneroko kezkak, eguneroko egin beharrak, eguneroko mila historia, ez? Eta gero hor jartzen nuen, pandemia garaitan, oraindik ere igual areagotu egin dela, ez? Zenbait gaztetxo mundu horien barruan sartzea, ez? Azkenean, konfinamenduak egin du berez, gaztetxoak edo nerabeak duen joera hori, tendentzia hori, areagotu egin du, ez? Eta zaildu egin du, eta bestela, ikusi dugu, ez? Askotan igual modu kritikoan begiratu ditugu, edo ez dakit bakoitzak ikusi du modu ezberdin batean, gaztetxoak elkartu diranean, COVID-an garaitan, dabar, baina ulertu behar dugu, behaiek elkarrekin egoteko beharra handia dutela, beharra handia dela. Horrek ez du justifikatu nahi egiten dena, baina ulertu bai behintzat, bizi duten garai hortan, lagunekin egoteak, ez duela zerrikusirik ja helduak geanean, lagunekin egoteak duen kontzeptuarekin, ez? Bueno, eta lehen hori nik uste zertxo bait aipatu dedala, errealidade virtualak askotan, errealidade gordinetatikan pixka bat salbatzen gaituztela, ez? Bueno, nerabe garaiak eta adikzioak zentzu naturalean. Bueno, ez dakit, zentzu naturalean esan da nola ulertzen dan, ez dakit oso ondo. Esan nahi dena da, azalduko dirala garai horietan eta esperientzia berriak bizi nahi hortan, arriskuak normalean gaztetxo edo nerabeak ez ditu, helduok ikusten ditugun bezala ikusten, gauzak probatzeko nahiak, guzti horrek, baita ere gero eta gehiago familiatikan urruntzeak, nolabait, gizarteratuko ditu gaztetxoak eta hor azalduko da pixka bat, alkohola, drogak, ziberjokoak, nahiz besteak, gorputzaren zaintzaren inguruko fenomenoak ere bai. Horrekin esan nahi dut, gero guk adikzioak ikusiko ditugula, bai alkoholakin, bai drogakin, eta baita ere sustantzia gabeko adikzioak hor daudela, baino kontu handia eduki behar degula harreman lotura zuzenak egiteko. Nik uste inola ere ez daudela ez diala lotura zuzenak. Harreman bat izango dute, baino saiatuko naiz esplikatzen, ez? Nolabait, garai baten esaten zan, bai, azte baldin mazea, jatxixak konosumitzen, gero ez dakit ze arazo izango zuen. Ez dakit noa jungo zean, beste droga batea, eta gero adiktu izan. Hori ez da horrela. Hori ez da horrela. Azten bat zea alkoholakin, gero jungo zea, gauza horiek ez dute olako harreman zuzena, inola ere. Egia da, mundu horretan, dabiltzan, gazte askoak ez, gazte batzuk, gero arazoak izango dituzte. Baina ez dituzte arazoak izango gaztetxoa edianean droga batzuk edo alkohol batzuk konsumitzen dituztelako. Arazoak izango dituzte, jada aurretik, behaien nortasunean, behaien itzaeran, dakarzkiten arazoak nolabait engantxatu arazingo dielako, bai drogatara, edo bai jokoetara, edo bai hortara. Bueno, askotan bilakatzen dira, gizarte honen exigentziak baita ere bitarteko, hauek, droga hauek, edo sustantzia hauek, edo sustantzia gabeko helduleku hauek, horra saltzen dira. Baina, printzipioz behintzat, esango dezakegu, olako ohitu beharko degula, gurasoak geanak eta jakin beharko degula, bide hauetatikan ibiliko diala, gure seme alabak,
baino horrek ez duela esan nahi gero hor kateatuta geratuko dianik. Eta orain pixka bat ikusiko dugu zer gertatu daiteken edo zer gertatzen dan, ba norbait igual kateatuagoa gelditzeko. Bueno, batez ere, eta igual gehiegi sakontzeko ere denbora gehiegi ez daukagu, eta konplexuak dira, gai hauek oso konplexuak dira. Baino, nolabait esango genduke, hor atzean jokoan dagoena da harremanaren historia. Euskerak bezala ez du inork esplikatzen harremanaren esanahia, hartu eta eman, hori da harremana, hartu eta eman, hartu emana. Horrek esan nahi du harremanak beti zerbait emango dizula eta zerbait kendu egingo dizula. Orduan, zer gertatzen da, hor harrapatuta gelditzeko arriskua daukaten gaztetxo edo nerabeengan. Hor, badago esperientzia sakon bat harremanarekin zerrikusia daukana. Non eta harremanak, gertatutako haurtzarotik hasita bizizandako esperientzia ezberdinengatikan, sentitzen duten besteak gehiago kentzen diola ematen diona baino. Eta beraz, harremana bilakatzen da zerbait negatiboa bezala. Eta horrek zer egiten du? Persona batek egiten duela bakardaderako bidaia. Nola baite, ez? Ze bestela, esango genduke, nerabe garaian batek ziberjokoetan gutxi edo gehiago edo asko ibili daitekela, baino ez dela hori dena izango. Harremanen esperientzia positiboa baldin badauka, ziberjokutan sartuta egotea hainbeste nahi izango dula lagunekin egon, lagunekin gauzak egin, gizartera harremanen mundutara atea, harreman munduan disfrutatu, harreman munduan sentitu, hor zerbait irabazten dula, zerbait eramaten dula, harreman interdependentzia horietan, azken finean gizakia definizioz binkularra da. Harreman sare baten barruan bizi gea eta harreman sare hortan elikatzen gea. Jana bezain importantea dira harremanak, personentzako. Taldek, nolabait taldekoa gehalako, animali bezala bintzat taldeko animalia gea, Zer gertatzen da, persona baten esperientzian eta haurtzaroan adibidez, harremana defizit bat bezala bizidunak, Edo, harreman munduan zailtasun handiak dituenak. Hor, bai egongo dala, arrisku handia mundu virtual hauetan, sartzeko, alde batetikan, nolabaiteko refugio isara, nolabaiteko gotorleku bat sortuz, eta nolabait ere, edo modu negatiboan bizi ditun, edo harremanetan zailtasunak dituen horrek, pixkat arrisku gehiago izango du iesi egiteko errealitate virtualetara. Eta hor, gure eguneroko lanean, sakontzen dugun neurrian, ikusten dugu, gerora bilakatu dana adikzio bat, askotan jada haurtzaroan ematen hasi diala, zenbait zailtasun, harremanen munduan. Edo bakartiagoa diala, adibidez, gero eta kasu gehiago sumatzen ditugu bullying egoerakoak, bullyinga jasan dutela, bullyingak ja badu, esan nahi du zerbait, aurrak eta krudelak dira neurri batean, baina ulertu egin behar da krudeltasun hori. Egia da, krudelak izan dituzkela, Normalean aurrak ezin du diferentea eraman, nolabait esateko. Aurrak ezin du diferenteak
nolabait pixka bat amenaza bat bezala bizi du. Eta orduan konturatzen bat zeate, eta hori zentrotan da kontu asko beharko litzake, motibo bategatikan edo besteagatikan nolabaiteko ezberdintasuna ditunak, eta taldean, leheno aipatu dugu migrazioa eta taldea, ez? Talde horren barruan, ez? Ezberdina danaren aurka, batez ere batzuk, liderragoa dianak, joera bat izango dute, ez? Bai agresiorako, bai burlarako. Bueno, orduan, persona horrek, ez, bulina jasandun horrei, zerbait gertatzen zaio askotan, ez? Mila motibo batikan, eta bere, izaera ezberdin horrek, askotan eramaten du, harreman munduan, egurtua izateak. Eta espazio horiek oso espazio interesgarriak dira, lehenbizi bulbinik ez emateko, eta gero ikusteko zer gertatzen zaien persona hauei, eta zergatikan dituzten zailtasun horiek harreman mundurako, batez ere lanketa bat egiteko, eta berriro taldera itzultzeko, ez? Talde mundura. Ez dakit, zer nola ulertzen dan, ez da nahi ditena, baina nola pentsatu dezakegun jende askok, gehiengoak, gaztetxoak, ez? Jokoan ibiliko diala, ziberjokoa izango dela espazio nahiko naturala eta normala, nerabe garaian, heldu garaian ere bai, ez? Eta hor gutxi batzuk geldituko diala nolabait ere harrapatuta. Eta hor harrapatuta gelditzeak, ez? Izango dula nolabaiteko harremana, ez? Harreman munduarekin, ez? Orduan, ez dakit. Nik uste eta hau pixkat aipatuta daola. Hor galdera, egia da, hitzak errez esaten dira, eta gero prebentzio lan bat egitea oso zaila da. Ni konbentzituta nago prebentzio aro, prebentzio garai importanteenak, nerabe garaia dala. Zergatikan, esaten dut hau, aurra geanean, umetxoa geanean, bai edo bai, sufrimendua, nolabait jaiotzen geanetikan gizarteratze prozesuak, nahiz da gurasoak munduko goxoenak izan, sufrimendu bat suposatzen du. Ume txiki bat jaikitzen dezunean ikastolara eramateko lo gozo gatuko litzakenean, nolabait hor ari gea makinaria fortzatzen. Eta egin beharko da, ze azkenean sozializazio prozesu bat ez badu egiten, metxo horrek, gizarteratzez badugu, eta gaina gizarte ontarako ez behar dugu. Beraz, nolabait baino, azken finean bere nolabait ibilera naturala, nolabait fortzatzen joaten gea, gizarte hontan txertatu behar degulako, ez? Eta hori, badakigu danok, humanoa gehalako, besteik gabe, zenbat gauzak gertatu zezkigun etxe bakoitzean, zenbat histori, zenbat ezin, lan kontuak dialata, eriotzak dialata, ez dialata, familiatan gauza asko gertatzen da, eta aurrei suertatzen zaie edo tokatzen zaie, danoi tokatu zaigun bezala. Osea, hor gertatzen den guzti hori sufritzea. Hor oso zaila da prebentzioa egiten. Prebentzioa hor egin daiteke oso kasu estremoetan. Ze kasutan, nolabaiteko gurasoen gabeziak oso nabarmenak dian, eta etxe hortatikan, leiotik edo atetikan, nabarmen ertetzen dianean arazoak. Oso familia desestrukturatutan esku hartzeak egin daitezke. Baina familia askotan, normalak, kago txartean, geran familietan gauzak familian gertatzen dira, eta askotan gaina modu oso naturalean. Eta orduan oso zaila da hor
esku hartze bat egitea edo hor ikustea gerora, adikzioak izan daitezken arrisku horiek umeak eta familiak umeak dituztenean hor prebentzio bat egitea oso zaila da. Baina, nerabe garaian, hor ja ikusiko dugu, askotan, nerabe garaia bea da gatazkatsua definizioz, gauza asko gertatuko dira, eta hor guraso eta gaztetxoen arteko, burruka asko gertatuko da, eta gaina ona da. Azken finean, gaztetxoek gurasoekin borroka egiten duten neurrian, eratzen eta eratzen joaten dira behaien nortasuna, borroka horrek funtzio hori du, nolabaite. Orduan, baino, bai ikusiko dugula nerabe askotan, gatazka eta borroka horiek haratago dihoazila. Eta nolabaite agian, haurtzaroan bizi izan duten sufrimentu horri, baflea jarri dizkiotela. Edo, baflea jarri dizkiotez nahi du, sozialki arazoak ematen hasten baldin badia, esan dezakegu sufrimendua modu hortan azaleratzen dutela gizartean, baina baita ere gertatu daitezke gaztetxo horietako batzuk, beraien ezinak eta beraien sufrimentuak eta beraien dezepzioak kanpora atera beharrean, esan nahi dugu atretzo edo espazio sozialean azaldu beharrean, erakutsiko dutela, nolabaite, bere barne munduan sartuko diala, ordenagailu barruan sartuko diala, errealitate virtualen barruan sartuko diala. Gogoan daukat nik, eta igual ez da ereduaz, igual oso esageratua da, baina askotan, ejemplu esageratua jartzen ditugu, igual ulertzeko gauza batzuk, gogoan daukat, urte batzuk badia, gazte bat etorri zala gure gana, ez dakit, adikzio arazoak zituen, horrela etorri izan, baina, normalean, adikzioa, badakizue, sintoma da, adikzioak eta sintomak bere definizioan esan nahi du, zerbait esaten digu, esan gabe, baina zerbait pasatzen dela esaten digu. Adibidez, edozein adikzioen atzean ere, ikusi behar dugu, norbaitek horren bitartez, sufrimentu bat azaltzeu, ezin bat azaltzeu, autonomiarako bidean, kateatuta gelditu dela nolabait azaltzen du, nolabait zerbait komunikatzen du, adikzioak, etorri zan, gazte hau eta, egia da, oso gazte berezia zan, gotiko munduan oso sartuta zegoen, baina, esan ziguten gurasoak, ia zeramala bizitzen beha bakarrik eta bere ordenagailuarekin urtebete bere gela barruan, isolatuta. 21 urte izango zituen, ez gehiago. Claro, lehenengo galdera zein da hori ikusten dezunean, nun egon dia gurasoak. Errespeto guztiz, segurazki ezin izan dutelako beste ezer egin, baina gazte horrek egunero jaten zuen. Norbaitek ateazpitik jana pasatzen zion egunero. Gazte horrek droga batzuk konsumituko zituen. Norbaitek dirua ematen zion, naiz eta berak leihotikan lortu drogak. Horrekin zer esan nahi dut? Gurasoak ikusten degula askotan, etxe barruan ikusten degula askotan, zerbait gertatzen ari dela. Ez da ez bat ere erresa, esku hartze bat egitea, esan nahi dut gurasoen aldetik, baino, zenbat alditan, gurasoak eta ziberjoku hauekin areta gehiago, oso garbi eduki behar dugu tensioa eta borroka izango diala eguneroko gauzak. Zergatikan, bestela arriskua handi bat daukagu, eta da, nola berez, ja oso engantxatzailea dian joku hauek, eduki dezakegu semea edo alaba, bere gelan, atera gabe, ez dakit zenbat ordutan,
joku hauetan sartuta, orduan, hor limiteak, mugak, orduak, hoiedanak jarri beharko ditugu. Nola ez, gainera joku hauek espreski eta oso ondo estudiatuta daudenean, engantzatzeko. Azkenean, behien, interesa, horregatzen den interesa ekonomikoa izango da, badakite gaztetxoak nola harrapatu, nola engantzatu, horrek eta mobilak eta beste gauza guztik. Orduan, zein da gurasoen lekua egoera hontan? Nik uste gaur egungo gurasoak iaia gizartearen aurka bizi behar dula borrokan. Gizarte honek nahi eta nahi ez, bizigean egoera hontan, zerbaitetara bultzatuko baldin bagaitu gurasoak eta gure aurrak, zertara da, konsumora. Konsumitzaileak egin nahi gaituzte momentu honetan. Orduan, garbi dago guraso bezala ezin ditugula gizarte honetatik aurrak atea, baino dena utzire ezin dugu gain. Zer bestela dena uzten badegu, nola baite, arriskua daukagu, joku hauen engantxe horietan errex sartzeko, ez? Ez dakit gerora engantzatuko dian, ez? Segun, ez dakigu, ez? Baino, seguru, ez baldin baditugu hor muga batzuk, arau batzuk, ordu batzuk jartzen, seguru, arrisku asko daudela, ez dakit ikasketa mailan, beste lagunekiko harreman mailan, hor, behintzat, nik ala ikusten dut, bakoitzak gure iritziak izango ditugu, gurasoak aktiboak izan da dugu. Alde batetik ulertu, ze garaitan dauden, nerabe garaia hor daola, ulertu, gizartean nondik handi joan, baino aldi berean egin behar dugu freno funtzioa. Eta freno funtzio horrek esan nahi du askotan, harremana seme-alabekin nahiko gatazkatsua izango dela. Baino, agian, momentu askotan ulertuko ez duten gauza bat, gerora ulertuko dute. Hor, baldin badago gaude gurasoak, baino preokupazioz eta maitasunez, baina horrek ez du esan nahi dena egiten utzi behar danik. Baina nola inertziak, gizarte inertziak oso potenteak dian, askotan zertara eramaten gaituzte, beti erdi borrokan ibiltzea, gure seme-alabak. Alderatuta, gure aurreko gizarteekin, oso vertikalak zian, lehengo gizarteak, gure aurrekoak, gero frankismoari hortzeon, eta danak oso gizarte autoritarioak, oso kultura vertikalak, nun eta gizarte osoak parte handi bat hartezun, seme-alaben eziketan. Eta orduan, gurasoek ez zuten hainbeste hartu behar ezitzaile funtzioa. Gizarteak berak ezitzen zulako. Ez dut esan nahi ura hona zanikan, igual oso autoritarioa zan, baino, egia da, oso ezberdina zala, gurasoen lekua garai hartan, nun eta, gauzak gizarteak berak bideratzen zitun, eta orain pixka bat alderantziz da. Gurasoak ikusten gea beti nolabait inertzia batzuen kontra. Geure buruakin ere bai. Bakoitzak aztertu dezala bestela mobilak zenbatera gaino eramaten gaitun. Ez? Jozein tokitan jutezea, ikusten dituzu bikote bat, aidiala afaltzen, eta bakoitza bere mobilakin dago. Igual ikusten dituzu bi bikote, eta bakoitza bere mobilakin dago. Afaltzeko garai askotan. Eta segura eskit askotan, elkarri kontatzeko dauzkaten gauza interesantenak mobilan bitartez kontatzen ditugu. Hor badao, inertzia potente bat, gero askotan igual, kritikatuko dioguna gure gaztetxoei, baina nun da gu ere bagauden. Inertzia horiek beak, nolabait, arrastatzen ditu baita ere, gure seme-alabak eta gure gaztetxoak, eta hor, nire ustez, gure lana, gure seme-lana, erresistentzian egotea da, pixka bat. Errexena izango litzake ustea, eta, txenpixka, eta mobila, eta ez dakiz zenbat ordu eta telebista. Egia da baita ere, bizigeala, pixka bat, nik behintzatala sumatzen dut, gurasoak nekatuta bizigea.
eta egia da, nekatuta gaudenean, etxea etorri, egin ditugun 10.000 eta ez dakit zenbat gauzan ondoren, eta seme-alabekin burrukan hastea oso gogorra da. Eta askotan, izan daiteke osasuntsuare esatea, egun zaitez, ordenagailuan, edo mobilakin, edo denbora bat, eta hartaka, pixka bat, deskansatzeko denbora hartuko dut. Hori oso humanoa da, baina egunerokotasun hortan, nik bai pentsatzen dela, prebentzioa, egin baldin badaiteke, nola baite, dala jakitea, erresistentzian egoten jakin behar degulaz. Gero egia da, oso zaila dela, eta niretzak egitea ausartuko esatea, persona batek nerabe garaian azaldu ditulako ez dakitze gabezi, ez dakitze gauza, gero adikzio bat eratuko duenik. Kasuistika hori ni ez nintzake ausartuko egitea. Beste gauza bada, ikusten baldin badegu, gazteak badula, ez? Baditula adikzio potente bat, potente bat edo badula ikusi ezkeo, nik uste baita ere laguntza eskatzea. Gaur egun, nik esango nuke, nik urte asko daramatzat mundu hontan, adikzioen munduan, 30 inguru, eta guk ezagutu genitun garaiak, nun eta esaten zan, ia adikzioak ez dula soluziorik, ez? Esaten zan erderaz, que era un trastorno crónico recurrente. Gerora, konturatu ginen, adikzioak ezberdinak ziala, eta bazeudela adikzio oso grabeak, eta ezagutuko genitula personak egiten gendulare, adikzio hortatik ateatzen oso zaila izango zenak, baino, baita ere konturatu ginen, badaudela, persona asko eta asko, krisis bat egin dezaketenak, momentu hortan pixkat harrapatu daitezkenak, ez? Konsumoetan, edo sustantziakin, edo sustantzia gabe, baino hor, egiten baldin bada lanketa bat, ez? Lan bat egiten bada, lan personal bat, terapia nahi da bezala ditu, ez? Adikzioare izan daiteke, segun nola begiratzen dugu, nik adikzioa, askotan ikusten dut aukera bat bezala. Zeren aukera? Pixka bat, batek bere bizitza aztertu, begiratu, ikusi zergatikan nundik sortu dian dezepzio guztioi edanak harreman mundurako, aztertu baita ere autonomiaren bidean, eta azken finean, gu egiten ditugun prozesuak, dia, personak, izaeraz, ez dituztelako lehen dependentzia emozionalak beharra bezala, ez dituztelako nolabait gainditu, beste dependentzia batzutan erori dira. Baino arazoak dira zer pasatu den persona horren historian eta nola kudeatu ditun dependentzia emozionalak eta nola lortu duen o ez duen lortu persona bezala autonomoagoa izatea eta persona autonomo bezala, harreman mundutan, ez? Modu nahiko duin batean manejatzea, ez? Azkar eta gaizki esan da, pixka bat, prozesu bat izango litzake, revisio bat, nun eta batek begiratzen duen zer gertatu zaion, ez? Autonomiarako bide horretan. Nun gelditu den ataskatuta, ez? Eta, hor lanketa bat egitea. Orduan, hori ikusi daiteke arazo bezala, hori ikusi daiteke oportunidade bat bezala, norbere bizitza aberastutzeko. Badakigu, jende askok arazoak izango ditula, bai alkoholakin, bai drogakin, bai ozerosakin, eta ez dula egingo inoiz lanketa personal bat. Bere garaian hartu ezkeo, izan daiteke aukera polit bat baita ere, bateko prozesu personal bat diteko. Beste edozein terapia egin dezaken bezala batek. Norbere ezagutza da, norbere buru ezagutu, eta norbere iragana, ez aztertuz, ikusi zergatikan batek, modu batean sufritzen duen, edo bestean sufritzen duen, edo. Eta nik asko gehienuk esango, ez dakit. Ezkerrik asko, Jose Mari. Oinitza emango diogu estilinarezi eta bukaeran lagako ditugu 5 minutu, 10 behar ditugunak alderak egiteko batari naiz besteari.
Orduan momentuz hitza emango diogu ez diri. Rangel. Bueno, alde batetik normalean entzuten dugunean bestei da como, ez da, signifikatiboa zen bideia berdinetik gogoazela eta nola ikusten dugun non dauden zen aukerak, non dauden zen erronkak eta zenbat egin behar dugun, ez da? Orduan, nire naia da, orain azkenengo 30 minututan laburbiltzea pixka bat zer eman dugun azkenengo 3 egunetan, ez da? Eta bai entzuten gaurkoa eta pasaden egunekoak. Goratzen dut, lehenengo egunean zeuden, batez ere streamingekoik baita ere, zeuden horrela como galdera asko lotuta hori, nola egin, zer egin, noraino heldu bideojokoekin, nik banago hor, eta, ez da, lehen aipatzen zenun, ez da, egongo da tira eta floja bat, ez da, eta dago tentsio bat, eta borroka bat egunero, eta batzuk goratzen dut, eske oso nekatsua da, ez da, egotea egunero, eta orduro, eta entzuten, eta gainera esaten ezetz, eta, klaro, nik goratzen dut esan nixuela. Bueno, ezetz esatea ondo dago, ez da, eta ezetz jakitzea txikitatik baita ere hor dagoela, baina egia da oso nekea izango dela. Orduan, alde batetik, nik desberdin ditut horrela, como bi aukera, pentsata pixka bat, eta ikusita nola joan diren 3 egun hauek, eta birpasatu egin dut, zematatako aholkuak. A ber, ez daude barita magikorik, osea, batzutan eskatzen dikusenean, edo, bueno, gero, batez interesatzen zaidana da azkenengo momentuan, azkenengo 10 minututan zematatako galderak dituzuen, baina norbaitek ematen badizu noizbait. Barita magikorik eta egin behar duzue hau eta hau, dudatan ipini beti. Eta ume bakoitzak izango da mundu bat, egoera bakoitza izango da mundu bat, bideojoko bakoitza baita ere da mundu bat, orduan ez da berdin adibidez, igual Fortnitera izatea, ez dakit, adizio konkretu batean, momentu batean, goratzen duzu pasaden egunean hitz egin genula, ez da? Adibidez Fortnitaren moda nola suertatu zen, eta denok superkeskatuta geundela gure gaztetxoetaz, eta ikusi egin dugu, denbora pasatu egin dela, eta bueno, baretu egin dela gauzak, ez da? Orduan, baita ere, begiratu behar ditugu momentuak zer gertatzen den, eta baita ez ere umea nolakoa den. Bai, hori batez ere, orduan. Hau dira, aholkoak, baina, klaro, batzutan entzuten ditugunean aholkoak, pentsatzen dugu, pues vaya, ha descubierto Amerika, no? Eta Amerika beti egon da hor. Bau berdina, ez da, ordan. Da, pixka bat, logikoa ikusten duguna, baina azten duguna egunerokotasunean, ez da, guren egunerokotasunean, alde batetik, edukiren aldetik. Lehen aipatu egin dugu, ez da, aktiboak izatea, ze garrantzitsua den oso aktiboak izatea, eta jakitea ze motatako edukia. Hau da, umeak etortzen badigu, eta galdetzen badigu, eta esaten badigu, nahi dut bideojoko hau. Zein garrantzitsua den jakitea zein motatako bideokoa erosten dugun. Claro, hor dago gure erantzukizuna eta gure responsabilitatea batez ere ezitzaile modun. Jakitea zein motatako edukia ematen diogun. Zenta, azkenean, dirua hemendik eta ator. Ordan, gure ezitzaileen partetik jakitea zein motatako edukia erosiko duen eta zein motatako edukia jango egingo duen. Pasaden egunean ikusi genituen hainbat bideojoko non adibidez, bere edukia, matxista, arrazista, homofoboa zen, igual, pentsatu behar dugu horrelako edukiak izatea etzean, bueno, beti ere ez da esan genuen, ez da, ezetz esatea, baina ezetz zergaitzi batekin. Eta hor egiten dugu, eta hor zaikatzen dugu pedagogia, eta hor betatik baita ere, eta lehen pentzen genuen, ez da, zen garrantzitsua den prebentzioa, adikzioara, heldu baino lehen. Igual baita ere hor dago gure erantzukizun parte, da norma batzuk ipintzea txikitatik eta adinaren arabera, espazioen eta denboren kudeaketa egingo dugu.
Kara, ez da berdin, hitz egitea, ez dakit, 21 pertsona batekin, edo 16, edo 12, edo 10, edo txikiagoekin, bai? Orduan, espazioen kudeaketa adibidez, ni beti ematen dut erreminta berdina, baina zein garrantzitsua den, adibidez, espazioa konpartitzea, ezta? Adibidez, egongelan, egotea PlayStationa, adibidez, ezta? Egon ginen hitz egiten hori buruz. Egia da, pizkanaka eskatuko dutela haien espazio propioa eta espazio individuala izatea. Bai? Baina, pizkanaka lehenetik ipini baditugu bestelako normak, ipini baditugu bestelako ohitura horiek hartzen dira eta mamiten dira eta jaten dira eta poliki hori barneratzen ditugu. Eta jakitea ez adibidez, bideojoko hau eduki hau deko eta eduki hau etzean ez da praktikatzen, hori jakitea garrantzitsua da baita ere. Orduan, hortatik, zer da aktibo izatea alde batetik? Jakitea zemotatako edukia daukan bideojoko hori, eta beste aldetik, bueno, esatea, eta egia da neketsua izango dela. Osa, hau ez da erreza, baina nork esan zigun hau erreza izango litzatekinik. Pues zaila da, oso zaila da, eta gaude, eta hori bai, lehen entzun dudana, gure erronka nagusiena da, eske gaude industria baten kontra jotzen, orduan oso zaila izango da, eta segurenez, jolastuko dute, segurenez, momentu batean, baina hor dagoena oso garrantzitsua da akonpainamendua. Bai adikziorako eta bai edukierako, ordan, beraiekin egotea. Egia da, segun eta zen adina, espazioa poliki utziko ditugu eta bidea utziko diegu, ezta? Hau da, sare sozialetan sartzen diren modun, poliki, ezta? Baina, ibilketa honetan, oso garrantzitsua da, akonpainamendua, observazioa, jakitea, hau da, jarrera ikusten ditugunean sumagarriak direnak, bale? Adibidez ez dakit. Nik gogoratzen dute nire tesian zegoela, eta hor, bai zegoen adikzio garrantzitsu bat, berak esaten zuen, berarentzako oso garrantzitsua zen bideojokoetara jolastea, zen hori jogurra bezala jatea zen, eta ez zen ondo sentitzen. Eta zuk ikusten badozu, umea, kentzen diozunean bideojokoa, ezta? Edo bideojokoa desagertzen denean, desenogona dagoela, ez dakit nola esaten den irriti beti, aserri pintzen dela, ezta? Edo horrela, como desenagona dagoela berare barnen. Ordan, badauz, ezta? Tik batzuk ikusten duguna, horra dikzio puntu bat dagoela, eta oso garrantzitsua da, adibidez, ez dakit, elkartekin horrezagaitik hain garrantzitsua zen elkarte bat ona etortzea. Zen eta hain garrantzitsua da, elkarte batekin loturak ipintzea ikusten dugun heinean, zen eta askotan esaten dugu eta hor baita ere dago, ez da, gure erantzukizuna. Beti da, como ikusten dugunean, astarna batzuk ikusten ditugunean, claro, oso nik ulertzen dut gogorra da hori afirmatzea, ez da, eta hori ikustea. Baina, hain garrantzitsua da laguntza bilatzea, zen eta gure eskutik kanpo dagoelako. Gure eskutik kanpo geratzen da asko. Eta guk ez gara profesionalak, horretarako daude profesionalak, eta jan behar dote baita ere. Deno bezala. Orduan, ikusten ditugunean laguntza eskatu. Baina ez utzi, eta hor bai dela nik uste dut denok, ez da? Askotak terapia batera joaten garenean, supertxarto gaudenean. Itxaroten dugu, behin, urez, ez da, ontzia urez beteta dagoenean. Eta hortara jaten gara laguntza eske. Baina hori baino lehen egin behar dugu, eta batez ere umeagaz pentsatzen dugunean, ez da? Eta horrekin lotuta, nekea hortatik tentzioa kudeatu behar dugu. Jakin behar dugu, eta hor egongo da borroka, eta egongo da konfrontazioa. Baina garrantzitsua da alde batetik ez ezazea, bai pedagogiaren aldetik, baina hor egotea. Nekeatxoa da, bai, baina ezinbestekoa da bertan egotea. Eta hori, lehen aipatu izan dudana, jakitea zemotatako edukiak ditugun. Bestelako bideojokoak, bai, eta alternatibak uste dut baita ere garrantzitsuak dira. Egia esan da, esto es muy bueno. Claro, esaten dugunean, bideojoko alternatiboak, claro, badauz bideojoko super molones, en plan, matematikak ikasi, ez dakit, filosofia ikasi beste eran, bueno, hau ipintzen diozun, erabete eta badakizu ez ere ateratzen dute, ez da, atxamarra. Orduan, ez dute ez hartuko.
ez da hartuko, bale. Badauz, benetan esaten dizuet, badauz mila bideojoko, adibidez matematikak ikasteko, ez dakit edukiak ikasteko, Switchen bitartez, badauz baita ere, PlayStationen bitartez, eta bueno, ordenagailuaren bitartez, da mila trilioi, bale? Eta nik adibidez erabiltzen ditut, baita ere, nik klaseak emoteko zen, eta orain plataformak gainera, pandemia garaia etorri egin zenean, 1000 plataforma daude, adibidez, eduki pedagogikoa eraikitzeko, eta adibidez, segurenez, zuen umeek, eta baita ere streamingkoak zaudetenok, segurenez, erabili izan dutela horrelako erramintak ikasteko. Plataformak, aluz, denetarik. Baina, klaro, ez da ondo pasatzeko haientzako, bale? Orduan, nik pentsaten pizka bat, ez da, eta egia da oso gutxiz dauz. Oso gutxiz dauz. Edo, batez ere komertzializatuen artean, eta nik badakidala haiei gustatzen zaiena, pues, hombre, oso gutxi. Claro, niko garatzen dut, ez dakit, baten joan nintzen hori bideoko buruz hitz egitera, eta esan zidaten. Nerabek, a mí no me vendas el de reciclar, que el de reciclar es una mierda. Claro, eta ni begiratzen dugu, eske egia da, osea, claro, pentsatu behar dugu, eta lehen aipatu dugu, dago estimulazioa. Edukarien aldetik, komertzializatuenak oso ondo erabiltzen dutena da estimulazioa. Hala, estimuluak bidaltzea. Vale? Eta hor ikusten da, claro, horrelako bideojokoetan edo edukatiboak direnak, edo pedagogikoagoak direnak, ez dira hain edukatiboak. Vale? Ordan, berkatu, ez daukatela horrelako estimulazioa, ordan, haientzako ez da erakargarria. Vale? Eta ez dago atzean estimulazio hori. Ordan, begirata bizka bat, bideojoko horiek batez ere estimulazio baita ere erabiltzen dutena, komertzializatuak direzenak, adibidez, ni bai asko gustatzen zait Minecraft. Minecraft azkenean da erainkuntzarako bideojoko bat, bai ordenagailuz eta PlayStationez bitartez jolastu dezakete, eta hor daudezen perfilak dira, ikusten dira horrela bertxikitxoa, supertxikitxoak, ez daude ez da hipersexualizatuak, ez dauz estereotipos beteta, gainera sartu zuten neska bat, baita ere daude zena animaliak, eta da erainkuntza, dira oso, dira karratuak eta erainkuntza. Bueno, baita ere sartu aldezako el Tetris, pero bueno, el Tetris es para la generación pleistocena como el mía, así que nada. Tetris ahazten dugu baita ere. Gero, zibilizazioan oso hori da batez da gudaren artean, baina da historia kontatzen du. Bai, eta azkenengo epeetan sartu egin dute baita ere emakumeen historia. Oso interesgarria eta batzuk erabiltzen dute. Ez da asko, ez da oso entzunda, baina bai erabiltzen dela. Dago haiek erabiltzen duten bideojokoen artean. Eta baita ere God of War. Hauek dira historian zehar mitologiarekin lotutako hori jainkoen historiak. Egia da, lehenengo eleak oso bideratuta zeuden, oso maskulinizatuta eta bakarrik zeuden hainbat historiaren zentratuta, baina poliki sartu egin dituzte beste historiak eta benetan, nik adibidez, nire hurbileko pertsona nire neba, maite duela bideojoko honek eta ez dakizu zenbatakin, adibidez ez dakit, Greziako jainkoei buruz, Egiptoko jainkoei buruz, eta gainera, klaro, hor dago baldintzatuta eta erabiltzen duten historia baita ere da egiazkoa. Ordan da, nahiko niretzako pentsaten, zenmotatako bideokoak hartu bat genituzke, eta egia da, niri ez hitzaidan asko gustatzen God of War zen, eta zegoen oso zentratuta eta nahiko maskulinizatuta begira portada, ez da, berriro ere, ez da, nahiko iluna, begira zenmotatako perfilak ipintzen duten, baina gero bideokoaren bertan, dauka beste historia batzuk. Ordan, bai, aholkatzen dizu dela, baina, hauek dira batzuk, bai? Nik nagomendatzen dizu dena da, beti ere jakitea edo irakurtzea pixka bat eskatzen badixuete bideojokoen bat, liburu bat erosten dugun bezala, ez da? Da, oso tipiko, baina ze gertatzen da bideojokoekin, hain normalizatuta dekogu, haiek eskatzea eta guk denok erabiltzen dutenez, eta dekogunez, ez da? Horatzean motxila bat edo sama bat, eta baztertuta sentitzen badira, eta ez badiegu hau
erosten nola sentituko diren. Baita ere, justo nengoen honi buruz hitz egiten kuadrillakoekin, eta hori da gure txantaje emozionala erabiltzen dugun gure bizitza osoan. Gogoratu zuek txikitxoak zinenean, edo nerabeak zinetenean, eta esaten zenuten amari, en plan, me voy a quedar sola. Pues, ez ara geratuko ziur. Vale? Ikongo dira bestelako estrategiak, orduan. Beti ere horrela hain dramatikoak ipintzen garenean, hau da, baztertuak izango dira, ez dira baztertuak izango. Segurenez beste bide bat aurkituko dutela haiek elkar egoteko eta erabiliko dute? Bai. Hori galdera bada eta nahi dugu ekiditza? Ez dugu ekidiko eta gainera baita ere horri buruz ez dakit nork hitz egin zuen edo nork galdetu zuen streamingen bitartez ez dut gogoratzen, baina norbaitek galdetu egin zidan. Eta erabiltzea baita ere bideojokoak aukera modun hori aztertzeko, ezta? Eta pixka bat horri buruz aztertzeko eta baita ere aukera izateko, pues hori, zemotatoko edukia dagoen, hori matxista da edo sexista da, nik adibidez erabiltzen ditut bideojokoak bakarrik matxismoa eta sexismoaren arteko desberdintasuna ikusteko. Adibidez, ni beti aukera dekot bideojokoen bitartez, hau da bakarrik karatularen bitartez esaten diet beti. Adibidez, beti erabiltzen dut GTA 5 eta FIFA. Galdetzen diet, FIFA sexista da? Begiratzen nauten plan. Eta matxista? Claro, ja bakarrik hori erabiltzen dut, adibidez aukera modun hori esaltzeko. Bai, balio zaigu eta horri buruz hitz egiteko eta mahai gainean ipintzeko eta horri buruz hitz egiteko aukera baita ere paregabea da. Esan gure dut, ez mugak ipini eta ez dakite aholkatu egin anixuen edo, baina badago Black Mirror, laugarren temporadan dago bat deitzen dela Arkangel. Episodio bat dela Arkangel episodioa. Oso ona da. Gomendatzen dizuet, batez ere gurasoak zareneteren hori. Oso ona da. Zen eta planteatzen digu, ea noraino heldua garen, ezta? Gauza ekiditzea, ondo dago hainbeste ekiditzea, hainbeste, igual hitz egin behar dugu, igual mahai gainean ipini, akonpainamendu hori suertatu, egia da, pentsatu behar dugu zemotatako edukiak nahi ditugun etzen, eta eman beti zergaitzi bat. Eta gero, baiti ere, kudeaketa hori suertatu, adikzioak eta bat prebenitzeko, eta bestelako, eta baztez ere, hain garrantzitsua da bestelako ohiturak hartzea, txikitatik bestelako ohiturak hartzea. Hori poliki emango digu aukera, gauzak prebenitzeko. Eta uste dut, zenbat garatzen zigu? Vale, perfecto. Vale, bai gustatuko litzateke mesedez, uste dut gainera ja gaur bi gaudezela aukera paregabe da. Streamingekoei gainera gaur ez dizuegu eman ez da aukerarik hitz egiteko, orduan orain deko ze aukera hitz egiteko galderak botatzeko nahi duzuen guztia esateko zen eta uste dut interesgarria izango dela partekatzea eta azkenengo momentu honetan behar dituzuen galderak eztabaidak bertan ipintzeko. Gauza bat, bai streamingekoei, mesedez, nahi badezue bat edo bestea erantzutea, edo zuzentzea konkretuki, edo bi hoi esatea, esan, bai, eta horrela, edo gure artean kudeatzen dugu, edo bat edo besteak erantzuten dugu. Bai, ez guztiak batera. Hemen momentuz ez dago galderarik, hor streamingen badaukazue, ez? Ez? Nik asmatu behar ditu galdera, no. Kaixo, nik komentario bat, azkeneko bideojokoan buruz komentatu dezuna, nik nerabia dakat, zemezarna, eta erabiltzen ditu ez, behin baino bideotan esan duzuen bezala, harremanetako. Beste joku hauek, ez diain erakargarria behaientzako. Probatuta dazke, baina ez diaten ematen. Orduan, tiatzeue,
beste joku horieta. Eta zaila da hoitatikan ateatzia edo bueno, beste aukerak ematia. A ber, oso zaila da. A ber, nik esan dizuet, uste dut, 3 egun hauetan, behin eta berriro, nik joaten naizenean klaseetara eta honi buruz hitz egiten donean, nire espektatiba da, hemen, lurren. Da, bueno, nik banoa horri buruz hitz egiteko, egia da, ia gehienok oso barneratuta dekote, edo oso ondo identifikaten dutela edukia, baina geratzen direnarekin da, bai, badakitzen den edukia, baina nik ez naiz edukiaren bat, edo ez nator bat edukiarekin, baina gustatzen zait jolasteaz, eta gainera da nire harremanak mantentzeko. Hor batez ere funtzionatzen duena da estimulazioa. Eta hortatik nik uste dut aukera hori besteak, da, esan dizuet, begira, egon ezela pentsaten bezalako bideo-jokoak, en plan, matxo, egon behar da, claro, baina bideo-joko, edukatiboak direzenak edo, ez da, pedagogikoak deitzen ditugunak dauz, 1.000 milioi, esan alditut, 1.000. Eta adibidez Eusko Jaurlaritzak atera dituenak, badauz baita ere programak ateratzen dituztenak, baina gero itzoaz klasetara adibidez programa edo bideo-joko hori aurkeztera eta begiratzen dizute como hau zuretzako. Eta da horrela, ez dute, ez da legina egiten pixka bat begiratzea edo sartzera, ez da? Orduan, hor dagoen atzean baita ere da alde batetik kapitalismoa, ez da? Zen eta nork saltzen duen, nork bidaltzen duen, nork nola bideratu duen, eta horrek engantze bat ekartzen du, ez da? Gero, nola dagoen bideo-joko eraikikita eta zen motatako estimulazioa suertatzen duen, ez da? Dela estimulak, eta horrek, ez da? Eragiten du engantze bat, eta gero, haien artean, kodigo batzuk hartu egin dituztela, eta badauz bideo-joko batzuk zentroan daudezenak. Eta dira haien harremanarako. Beti ere izatea alde batetik alternatibako erustea eta gutxienez hori buruz itxeak lehatzen. Beti ere ez duzu ikusten jarrera, ez dakit, jarrera oso matxista direzenak edo adibidez ikusten dozula bera tentzio handia dekola bideo-jokoekin horretan bai lehen esan dudana. Beti ere ikusten dozuenean horrelako aztarnak, horrelako jarrerak laguntza eske joan. Dakit. Ikuspegi hortatik gutxi dakite, oso gutxi. Baina igual, bai zerbait esatezkeo, segurazki beraiek aukeratuko juste jokuak. Zaila izango da guk aukeratzea, ez zertan jokatuko duten. Baina nik bai pentsatzen dela guraso gazte, asko eta askoi, seme-alabakin enfrentatzeak ematen du bildur pixka bat. Askotan, nik uste frankismoaren ondoren, gurasoak lehenago gogorregiak zian, autoritarioak zian, baina movimentu pendularrak nola ematen dian, gero etorri da, baina ez dakit nola egongo da, baina gero etorri zan, nola baite gurasoak seme-alaben lagun, kolega, izan bergendunaren tendentzia handi bat etorri zan. Nik guraso eskolak eta eman izan ditut, eta askotan gurasoak nahi zuten, pixka bat, eta ondo dago, gertukoa izatea, eta guztioi. Baina ez hitzailea gea. Eta segurazki denok oso humanoa gea eta nahi dugu gure seme-alabak asko maitea gaitzaten. Baina zenbait garaietan gorrotatu egingo gaituzte. Baina gure funtzioa ez hitzaile izatea da. Eta beste gauza guztiak ere oso humanoak dira. Orduan nik bai pentsatzen dela, jakin behar degula, momentu horretan esaten hone arte, limitea jartzen, denbora jartzen, nahi zaila irutxe zait. Zeberaiek oso gu baina asko aurreatuagoa daude eta guk esatea zer ikusi, zer ez ikusi, zerta jokatu zerrez, niretzako oso terreno konplexua da, ez? Baina bai zerbait egin daitekela eta bai, hemen aipatu den bezala, oso industria potente badago eta hor guk freno pixkat jarri behar dugu. Eta leheno estik aipatu duen bezala, ulertu behar dugu, garapen baten barruan daudela eta guk garapen hortan lagundu behar diegula, momentu bakoitzean, zer behar duten pixka bat jakinez. Egia da, urteetan aurrera dihoazten bezala, baina momentu baten, beraiek erabaki beharko dituzte gauza guztiak. Baina, guk bide lagun izan behar dugu, 8 urtekin, 12 urtekin, 16 urtekin,
modu ezberdinean, eta jakin, igual 8 urtekin ezin dutela jokatu, 16 urtekin jokatzen duten zerbaitera. Gero, mundu ziberrare, mundu interneta da, hainbeste zabaldu da, norbaitek akotatu behar du. Eta nik uste hortan ere badaukagula lan bat, ez? Hori akotatzen. Baina, borroka ingabe zaila izango da, Galdera bat dakagu streamingean. Galdetzen dute, Rocket, bere semea Rocket League jolasten ari dela. Ea, zer dakizun joko honi buruz, ikuspuntu... Zer esan aldezak egun seguren ez dela bakarra zen, eta bai entzun dudala, azken handietan asko jolasten ari direla Rocket League bideojokoetara. Bideojokoa izatez ez dauka ezebez, esan gure dut. Okertutan ez banago, eta da niri azkenengo sesioan kontatu egin zidatena da partida batzuk jolastea, ezta? Ondo, bai, esaten didate, espertoek esaten didate, baietz, hori da. Ordean dira partida jolastea. Niko dakina, zenetan nik ez dut jolastu, horrela esango dizet, bakarrik esaten didatena, ezta? Eta zer transmititzen didatena. Eta pixka bat bilatu egin dodala, eta pixka bat karatulak, eta zenetan nik fijatzen naiz pixka bat, behin ikusita karatula, imaginatia lezaket. Eta ikusi egin dodana da, partida jolasten dutela, eta jazta, eta ez dauka misterio handirik, eta orduan, baita ere, lasaitasun pixka bat hartu, ezta? Eta bideojoko hau, nola jola... Baita ere ikusi telebistaren ez dakit, eduki guztia super hiper mega pega super ultra hiper mega pedagogikoa da? Pues ez da ultra hiper mega super hiper mega pedagogikoa, eta ez digute nola erreziklaztu esaten. Esan gore dut. Claro, batzutan bilatzen ditugu bideojoko batzuk, edo egiten ditugu bideojoko batzuk ultra hiper mega super hiper mega pedagogikoak, eta claro, estimulazioaren aldetik ez dira suertatzen, eta ez daukate binkulorik, eta orduan harremanak egiteko ez daukate, ezta? Baina, hori, Rocket League ez dauka horrela momentuz, edo nik dakina arte ez dauka zerbait super, ezta, errepresentatiboa dena, edo signifikatiboa dena, dira partida batzuk jolastea, eta jazta. Egia da gero streaming egiten direnean, pues bueno, beti ere esaten dire gauzak, komentatzen dire gauzak, eta hori buruz hitz egin genuen, ezta? Nola streaming bitartez, baita ere indarkeriak ematen direla, baita ere komentarioak suertatzen direla, eta batez ere neska gamerren kontra. Hori bai, hori bai dakidala, adibidez, hori partida jolasten dituztenean, bai ematen dira horrelako erasoak. Eta, bueno, beste galdera bat, maitzeko. Kontsolarik ez dagoen etxe batea, ekarri beharko balitzateke kontsola bat, zuk zein gomendatuko zenuke, zein uste ez dudala pedagogikoena edo arrisku gutxien daukan kontsola? Beti... Barkatu barre egitagatik. Esan gure dut, arriskutza da, horrela teknologiak izatez arriskoak egiten ditugu guk, nola suertatzen dugu, nola interesatzen dugu, nola daude gauza faktore eta alderdi asko horri buruz ondo eta sakonki hitz egiteko. Beti ere, nik uste dut hor makina bat izatea eta egia da potentziatzen dugu, claro, nik esaten dut, no, bai, PlayStationa erosi, edo Nintendo erosi, badirudi daukadala hor nire markatzean, esaten hor zein erosi behar duzuen, edo zein ez erosi behar duzuen. Nik hor egingo nukena da, begiratzea zein den umearen beharrak, zer gertatzen den, zer behar duen, eta valorazio pertsonal bat etzen barnen egitzea. Arrisku gehiago edo ez gutxiago, pues, nik ezin da izango nuke horrelako galdera erantzun. Umeak eskatzen baldin badu, galdetu zein marka nahi duen, eta beti ere, nik hor, batez ere ikusten dudana da, edukiak jakin behar ditugu, zematatako edukiak erosten ditugun. Gero dauz 1000 bideojoko, bai? Baina zematatako edukiak, eta gainera, ez da, batzuetan lehen aipatu duzu, ez da, daukagola, como beldur bat, sartzen dugu PlayStation eta orain borroketan hasi behar naiz, zein ordutan, noiz, nola, bideojoko hau, ez bideojoko hori, baina hori da ezitzea baita ere.
komentatzen nuen gehien bat lehengoan komentatu genuelako plataforma bakoitzak bere joku Bai, desberdinak dituztela, eta, egia da, adibidez, Wii dela, esaten dugu, eduki super leuna dekola, ezta? Zen, eta azkenean, Wiiren bideojokoak adibidez, dauz oso bideratuta kirola egiteko, edo bestelako, ez dakit, perfilak abatarrak egitea, eta bestearekin konexioak suertatzeko. Orduan, Wii adibidez, daukan eduki gehiena oso leuna da. Orduan, adibidez, makina hori izatea etzen, pues, hombre, nahi duenak erosi, pues erosi dezala, eta ez nahi duenak erosi ez dezala, ezta? Baina adibidez, bai egia da, dala adibide konkretu bat, non ikusten dena edukia, suertatzen den edukia, nahiko ere, eunagoa dela adibidez PlayStationarekin konparata eta nola dauden estadistikak eta zemotatako edukiak egiten dituzten bat eta besteek. Beti ere, claro, baten gara, Nintendora badirudi, ez da, eunagoa dekola, baina Nintendok ere ematen ditu beste estereotipo batzuk. Orduan, balota edetu behar dugu eta egin behar duguna da, beti ere esosten baditugu akompainamendu hori suertatzea. Eta nik ez nago, nire ustetan tabu bezala tratatzea da, hemen ez da sartuko PlayStationik, ez da sartuko ez dakiz ez da sartuko, eske, jolastuko dute bai edo bai. Jolastuko dute. Dakit. Bai, hau dira sare sozialak bezala. Eta kontaktua izango dute. Ez bada etxean, izango da lagunen etxen, eta ez bada izango da lonjan, eta ez bada lonjan izango da, eski izango dute kontaktua ziur. Orduan, ekiditzea ez izaten, nik ez nuke rekomendatuko hori da, pues bueno, da uste dut, dela, baina hau ikusi beharko genute etxe bakoitzean, ume bakoitzean, nolakoa den, zer gertatzen den, zer dagoen atzen, baina, bueno, beti ere ezitzea, eta norma horiek eta pauta batzuk emotea, hori oso gomendagarria da. Ez bakarrik bideojokoak nola kudeatzeko, baizik eta bere bizitza osorako. Esan gure dut bere bizitza, den parte guztietarako eta nola kudeatzen dituen gauza guztiak. Iritsi zaigu beste galdera bat streaminetikan. Nola identifikatu genezake adikzio bat daukatela umeak bideojokoekin? Bueno, nik uste azkenean ez dakit adikzioa edo adikzioa, baino gurasoak hor baldin bagaude, gure seme-alabekin borrokan, momentu bat iritsi daiteke oso kezkatuta egon gaitezkenak. Zergatikan, ikusten degulako zurrunbilo hortan oso sartuta da, hola, alaba edo semea. Uruna agian ez da adikzio bat, baina agian bada zerbait esku hartze bat egiteko, edo zerbait kezkatzeko, edo nire nitzak nituke jakingorez, eta nituke esangore, hau pasatzen bazaio, eta hau pasatzen bazaio adikzioa dauka. Ni abiatuko nitzake gurasoen kezkatikan. Gurasoak hor baldin bagaude, momentu batean ikusiko dugu, gauzak, hor daudela, eta beste momentu batean, esango dugu, zerbait gertatzen ari da, hemen isolamentua handia da, lagunekin egotea utzi du, badia gauza batzuk gurasoak gaina adin hortan gurasoak gehiegi ateatzen badak eskatu itxegea eta ateatzez badare bai, ez? Baina esan nahi dut hor, nik uste termostatoa jarriko nuke kezkan, ez? Eta kezkatuta baldin bagaude zerbait egin. Ez askotan gertatzen dena da, hori, igual kezkatuta gaudela, baino ez degula ezer egiten. Zergatikan, igual ez degulako ikusi nahi gure aurrak arazoa daukala, edo hor egoten dira mekanismo batzuk, negaziozkoak eta minimizazioak, eta kezkatuta baldin bagaude, saiatu zerbait egiten. Bakarri da, refleksio moduan edo guraso bezala nerabeak ditu nik bai, eta
borroka hori komentatzen zenutena ona dala eta ulertzen dugula, baina igual borroka gurekin bertan da ere bai guk somatzen egea txip aldaketa bat inberdegula. Osea, ikusita gure garaitan nola erlazionatzen ginen erabe garai hortan, kanpuan, kalian, orain dela ez dutela nahi etxetik atea, ze gustora daude hori joku horiekin o teknologia berriekin. Orduan guretzako tristia da ikustia nahiago dutela etxean gelditzea kaleatea baino, guretzako gizarte moduan da, hori, txik aldaketa bat inberdegula eta tristura bezala sentitzen zula, ez da bakarrik kezka eta borroka hori egin beharra, egingo dugula, baina gogorralde hortan, pena emateu, baina, bueno, gu ez galako igual, generazio hortakoak edo. Harremana zuzena zen, borroka egiten teknologiak bitartekariak sortu ditu. Eta azkenean, jarraituko dute, ze persona beti harremana bilatuko du, ez binkularragea, eta beharroi sakona da, eta modu naturalean bilatuko dugu. Baino, askotan, bitartekariak. Teknologia jarri dizkigu, bitartekarik, ez? Eta guk gure lekutikan, ez dakit, zuzeneko hori, ez? Igual, botatzen dugu faltan, baina, nik uste aldi berean, nik ja, seme alabak azita euskat, ez? Baina, momentu askotan baita ere bilatuko dutela elkarrekin egotea, ez? Egongo dira momentuak, igual teknologia tartean jarriko dutenak, harremanaren tartean, baina gero baita ere bilatuko dute elkarrekin egotea, ez? Beharroi oso sakona da hor garai hortan, ez? Hemenean galderarik ez, hemen ere galderarik ez. Galdera gehiago ez dagoenez, ja bakarrik gelditzen zaigu, benetan eskerrak ematea, bai Esti Linarezi, bai Jose Mari Izeta, gurekin partekatu dezuelako daukazuen jakinduria eta esperientzia, eta nik uste dut hausnartzeko perla batzuk atera ditugula, 3 saio hauetatik, eta besterik ez zuei ere eskerrak eman, parte hartzagatik, jarri dezuen interes eta harretagatik, eta hasieran esan bezala gu talde bagera, eta honekin hausnartzea zat, hasiko gara hurrengoan zegai jorratu, pixkat makinaria martxan. Esan bezala, eskerrik asko, zuen bideoa, eta eskerrik asko guztioi.